Gaur hemen egin duguna izinde antzerki baten bitartez Mauriziaren bizitzaren errepaso bat. Jaio zanetik, hemen Egia auzoan jaio zanetik, hil zan arte, zein izan zen bere ibilbidea. Aspaldien gure izin dugu eskolan Mauriziari holango omenaldi bat egin, Maurizia seberioztarra dalako. Eta, inauterietan ohitura dekogunelez holango antzerki bat egiteko, Gabon ostean edo hasi ginen ja martxan. Oso polita izan de, ume guztiek egon dire oso inplikaute, eta, ontsa amaitu barri da zera, emanaldia, eta egizan, ni neu behintzat eta nire ingurukoak oso unkitute gauz, eta benetan oso polita izan da, eta ikuste eskola guzti batera holango gauze polit bete egiten. Lan ikaragarria egon da, eta benetan ni emozionatu egin naiz, etxean amamagaz bizitako hainbat kontu zuzenean bizi ahal izan dodaz. Eta bai aitaren aipamena, Francisco Benantzio aitite, amama Leon eta Gartzelan egon zanean, iruditu jata zoragarria. Horratzean, hainbat irakasle eta eurek aktoren lana ikaragarria izan da, guztiz eskertuta. Gimnasio egon da bete-beteta, oraino beteta, eta nik uste dut publikoa be unkitu dela.